Egunon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi gaurko honetan Oriotik, Orion gara, atzo Bilbon, errojupeko lana, gaur olatu handiekin dugu estropada. Olatuak benetan kontuan hartzeko modukoak, 2 metro ingurukoak. Eta ikusi besterik ez duzu, ze itxura duen gaurko estropada eremuak. Egun berezia gaurkoa, Karmengo amaren eguna, eta arrantzaleen ama, esango dugu, Gaztañazpi jauna, egun berezia, hemendik gure agurri beroena, ez, arrantzale guztiei, batik bat Euskal Herritik kanpo gure estropadei begira dauden guzti horiei, eta zer, itxasoari begira, gazta, gaur bada, bada, olatu ederraz, benetan handiak eta mamitsuak izango dira. Ikusi besterik ez, Mikel, egun hon, nik ere nahi nuke, arrantzalei, anarrantzane eta dauden guztiei, badakigu, gainera, egunak usten badie, begira egoten direla, handi gatoz, traineruak ere arrantzatik eta hori izan zen, honez horreraren arrazoia eta gero bestetik, bueno, hau berez da, toki zaila, hemen itotakoak tamalez asko eta asko izan dira, Orioko barra da, oso aldatua, baina gaur bezalako eguraldiekin, hau toki, ez gaur, arriskutsua izan da, eta bete-beteko itxas estropada dukagu, Mikel. Ekarri aldearekin, 3 metroko olatuak, gero xetuko ditugu. Ez dira baga luzeak, baina abiadera punta handia emango die traineruei. Aizea ez da mugitu oraindik, ez zait iruditzen mugituko denik estropada daukatu bate. Etorriko balitz, orduan, tormenta perfektu baten atarian egongo gineateke. Ez dauka itxurarik, baina estropada benetan, ibaitik etorrita gainera, oso arronarintzat exigente. Alaxe da, eta kalen artean izango dira gaur diferentziak igor. Hasierako esango dut, lehenbizikoa nuke nahi, ez da nahi nuke etxean geratu. Hobe kanpokaldetik, 3. 4. handik hobeto. Ea zer dioen Eritz Hernandez gure lankideak, uretan baita bera jadanik. Egunon, zurea da hitzaritz. Egunon lankideok, egunon ETV-ko ikusentzule guztioi. Bueno, Ibon, ekaitz perfekturik ez dugu nahi, baina momentuz olatuak bai, sekulako espektakulua ikusiko dugu hemen 2 metro inguruko olatuekin, eta gainera ligak nola dauden, emakumezkoak atsedenaren atarian daude, estropada erabakigarriak izan daitezke gaurkoak, eta gizonezkoetan lider aldaketa Hondarribia dugu gaur gorriz jantzita, eta ea nola defendatzen duen Ama Guadalupekoak bere lehen postu horrek. Protagonistekin izan gara beti bezala estropada hasi aurretik, eta honetxek beraien hitzak. Denbora guztia genekan orezko txandako objektibo horrekin, hor sartzeko, eta azkenian atzo iritsi zen, eta oso guztu egia esan, gaur gure euneko ematea, eta ea zatetzen. Gaurko estropa irabaztera jungo gara beti bezala, baina egia da gaur aurten nahiko igualatuta gaudela, eta ez da, zaila da bandera irabaztea, baina hartara aterako geha, eta behintzat lidertza mantentzera jungo geha garrantzitsua da 2 aste hauetarako. Ondo. Talde ondo da, atzo baginak egun no gino zen, eta ze kondiziotan araunengo ginen. Estropa handi bat egin eta gaur beste eremu batean eta itxaso zabalian, gogoz eta indartzu bai, gaurko. Ondarroantzat zer nolako garrantzitsua den, atzo patroi gazte baten debuta ikustea, ez? Bai, da batez, gure kasun, esautzen dugu laun handi bata, eta norbera oso guztua, oso harro, alago patroi bateaz juti estropadan, eta xaneteaz beti konfixantzi sartzen da benin, patroi banatxe gaztixan, seguridade asko moten da dena. Osea, oso guztua eta harro. Ondo, gauzak ondo du ez. Gentiel oso harinazten da hemen ez dututen, eta dana petxaten dago urdabeiek estropa guztizek irabazko dauela, eta 18 segundoko aldiakin. Eta ezin da, dana irabazi gaur egunin dauen berdintasunarekin oso gatsa da. Gaur beste estropada bat, beste 13 kote bat atarako dut, eta nik uste dut, atzotik aurrera aldaketa oso handiz egongo dela. Iker Zabalaren hausnarketa beti ezin da irabazi, hori garbi dago eta lehia zorrotzak ari gara ikusten, eta gaurko are horrelakoa izango da. Eta ikusi nola dagoen itxasoa, zailtasunez beteriko itxasoa izango da, eta irudi hau ikusi eta gero azkar aterako dituzu ondorioak, baina lagungarri izango da nola ez Asti eta Euskalmeteko lankideen laguntzarekin prestatutako aurkezpen teknikoa nolabait esateko, eta hementxe duzue, aurrera Ibon!
Mentxe, Mikel, esan da bezala, mentxe gaurko mareak, amarterdiak inguruan izan da, itxas bera, 5 gutxitan izango da, itxas gora beraz, urak gora eman da, jokatuko dira, txanda guztiak, eta, bueno, horrek hemen horioko itxasa da rontan, barra arriskutsu hontan, zurrunbilo dezente sortzen da, eta koefizienteare aintzat hartzeko modukoa, marea hartainak, 79koa, marea erditan, behintzat jokatuko dira. Gero ikusiko dugu, korrontea kanpo aldetik eta zen oranzko izango duen. Eta hemen, ere muga bera. Aldatua, eraberritua, duela 4 urte, barruko balizetan lehenbiziko kaleak ondo gutxiago, beraz hor, zikina gehiago, kanpoan bai, kanpoan 22 metro, asko, guztientzat, beraz, olatua antzeko zamarretantzako gakoetako bat hauxe da. Lehenbiziko kaleak ondo gutxiago izango du, eta gaurko olatuarekin, lehenbiziko kalea, bere luzera osoan, denetan zikinena da, nabarmen. Olatuak 2 metro terdi, kanpoko inguru horretan, horra, bueno, altuera horretan txe, baina, barra honetara hurbiltzen den neurrian, olatuak gehiago arrotuko dira, 3 metro. Horentxe, ekarri alderakin, 2 metro terdi, 3 metrokoak ikusten ditugu. Eta periodo handiarekin gainera, bai, 10 segundutik gora, eta bai. Zaitasuna handiko itxasoa. Paga bezala ezagutzen dugun itxasoa. Hemen, haizea, momentuz, fundamentu gehiegi gabe, baina ipar mendebaldetik iragarpena bete eginda, beraz, ikusten dugu. 10 kilometro orduko, eta ufada batzuk, pixka bat gehiago, baina ez indartxo egin. 14, bueno, gero iragarpenak esaten du, arratsalderako, ordu beki urakalden gora egingo duela, hori aurreratuko balitz, bueno, horrek ez urrunbilo gehiago sortuko luke. Hemen kontua da, azkeneko egunabetan, iparrekialdeko haizeak izan ditugula, eta ara, korronteak, eta hemen ura gorantz dela nabarmen, zarautzalderako. Eta zaitasuna kontuan hartzeko modukoa. Bai, orain hartzeko ondiena, 5, aztikoek 6tik aurrera eta esan duten ja estropada txarrak jokatzeko izango dira, gaur oso kontuan hartzekoa. Hau ese beraz datuak eta berehala hasiko dira emakumean lanean, 11 eta 25 dago iragarrita emakumeen lehenengo txanda Orio Kanpina banderaren 11. edizioa dugu, eta Euskotren ligari dagokionez, lehenengoak kale egin zuen ez, galdu egin zen ez Koruñan, itxasoaren eta batipat uretara sartzeko zailtasunai kontuan hartuta, orain artean 4 estropada ditugu jokatuta, eta gaurkoa bere 6. zena, izango da 5. saio puntuagarria, eta aurkeztu egingo ditugu dida batean, arraunlaria lehen kaletik Ibaika, txanda honetan, Madalerontzian, Mendizabal prestatzaile, aldaketa lehenengoa, Txopan, Tubio Galiziarra patroi lanetan arituko da. Hori da, Atzozurina Alberdi aritu zen, eta gero Mikel, hortxe barruko tostetan post aldaketa, Llanes, Urreta Bizkaia eta Mutxastegi, sartu dira estriborrean, Baborrean berriz, treneroren brankaldean, Mantzebo eta Arrojeria. Bueno, hemen tirango kuadrilla, David Zerodio prestatzaile, eta arreba ere, hortxe da, arraunlarien artean Ababorren, eta hauentzat zaitasun handiko lehia, hau ez da, Galiziako itxasadarra batipat barrukaldekoa. Hori da, eta batez ere horrelako baldintzekin eta izango dituzte eta dituzte arazoak, gaur 4 aldaketa egin ditu, prestatzaileak, Freire sartu da estriborrean, Ababorrean, Santome, Maria Rodríguez eta Cristina de la Fuente, Ababorranketik. Hemen kaboko eskifaia ikusten ari zarete, lago prestatutakoa, patroilanetan, Estela Kalo. Hori da, eta horretaz gain, beste, Mikel, 5 aldaketa ere egin ditu. Tania Leston, Lucia San Pedro eta Nuria Tubio, barka, sartu dira. Estriborrean, Baborrean, Maria Isabel Otero espaldatik eta Maztatostan, Veronika Abalo. Eta gaur lehenengo txandan Tolosaldea, eta, bueno, besteak beste, Izarol Estaio, patroilanetan. Hori da, eta beste aldaketa bat, Ababorrean Nerea Agirre Zabal sartu da 4. tostan, Ane Zelai eramandu Irostarbek 5. Atzo Irati Salazarrek zera egin zuen bete zuen tostan. Egira oraintxe ze bagat. Bai. 3. da 4. kalea. Ez dago irtera egiten. Olatu hau pasa arte. Ez da olatu luzea, Mikel? Hau ez da lantzagiroa. Olatu mota honek, Akoruñan bezalaxe, treneruei abiadura punta handia emango diote, baina 4 pala bat. Azpitik pasatzen den olatu. Ea ba. Semaforoa martxan. Oain, 2. kalean Iranek berriz ere ez da txartu beharra du, galdu egin baitu, patroiak. Eta beste ontziak ongi prestatuta daude, tira bakarri falta zaigu. Egira,
hor eskuineko eskuan beharko luke horrela, hoia patroiaren postura egokiena. Estatxa eskuineko eskuan, eta arra luzea ezkerrekoan. Lana egitu. Tiranekoak, arraunak ateatuta geratu zaio eta... Oso ongi, begira, bio, natural. Bai, beste Tiranek, baina... begira, ze postura arraro eta antinatural daukan, tirango patroiak. Oantxe idea prestatzen. Orain bai. No, esatea nahikoa. Ea ba. Abante pixka bat, hoxe besterik ez da falta. Tiran, beste hirurak ondo. Ea ba, orantxe, agian momentu egokia. Bai, bandera zuria. Badoa. Beno. Ea ba. Gogoratu zailkapenean, ontzi hauen artean puntu gehien bildutakoa Tolosaldea dela. Tolosaldea zailkapenean, 4. tokian da, 23 punturekin Ibaikak 11 ditu, 6. da, Kabo eta Tiran azken 2 tokitan. Ea ba. Normalena, Mikel, lehen sarrerakon esan dut, lehenbiziko kalea iruditzen zaigula. Begira, jadani. Oso txarra. Segundoak galtzen. Zergatikan, zikin asko dago. Errepumparen iragina oso kaltegarria da gaur hemen. Merito handiko hasiera Ibaikak eginikoa, lehen kaletik eta Tolosaldearekin batera, hor parekaturik da. Galiziarrak gehiago sufritzen hasiera-hasieratik. Lehenengo aldiz, haitzea 10 kilometrotik gora ikusi dugu orantxe ane momentuaren datoa, 12 kilometro orduko markatzen zuen, ufado txiki bat izan da. Eze peskapa da, Bil. Iran, ia bi traineruko atzerapenarekin une honetan, hasi besterik ez gara egin, minutu bateko lanean, 5 segundoko galera. Koska ikusten da, Bai, handia. Bueno, hau dela eta gaur goizean estropada izan da Portugaleten, Ete ligako jardunaldia eta Kaiku nagusitu da Zumaia eta Zarautzen aurretik eta garrantzitsuena da ikustea 6 estropada jokatu eta gero, iaia lehiaketaren erdia, Kaiku 46 puntu dituela liderra da eta Zumaia 2. 44rekin. 3. deustu da eta 33 puntu bakarri ditu, beraz Kaiku eta Zumaia playoffari begira, horiek tokia ongi hartua dute hemen, eta Galizian txapela gerrenta handia du, 28 puntu Mugardoz eta Akabana gero 23rekin, elkarrekin ari dira lanean, Rianxok 21, baina Galiziarrak ez dira etorriko playoffera, ez dute izen eman, beraz, ezin kontuan hartu, bakarrik konparaketarako informazioa da zuentzat. Tolosaldeak tarte ederra lortu du, Ibon? Bai, 2. minuturako 5 segundo. Ez da harritzeko apatetik Tolosa hauten ematen ari den errendimendua aintzat hartuta. Abestetik nik uste dut, berriro izango dut. Eta goizena ez askotan, kalen artean badela. Olatuaren norabidea bestetik, Mikel. Kanporantz, amura Estriborretik. Bai. Sartuko zaie traineruei. Eta barrurantz, Baborranketik. Hanketik. Oso olatu alrebesa. Nik trabes jatorra baino, hau irutzen zait traineruak gogortzeko eta arazo gehiago izango dituzte. Patroientzat lan izugarria. Patroia arrolariekin azarretzeko moduko. Bai, berak nahi duen egiten ez badute, alrebesa oso. Luze bakar batean, eta 3. minutura sartzera goaz, eta 8 segundu Tolosaldea Ibaikari Kabo gero atzetik. Ibaikak hasieran eutxi dio, eta meritu handia izan du horrek, orain zailtasun gehiago. Egia nola eskutatzen den, Eskutatu egiten dira traineruak? Bai, noski. Gero esaten dugunean itxaso zabaleko estropadak eta ezberdina direla, ona etorri ikusi eta imaginatu Ibonek paraki hor barruan jardutea zer den, baina ez da txantxetakoa, eta noiz eta erlojupeko estropada batetik gatozenean, Ibaitzabaletik. Atzo ikeragarri gozatu nuen, bai, ia beste kirol bat irudi, traineru beren, ikeragarri, arrankueta, beste eremu ba, iruditzen zait, hemen beste diztira bat ere hartzen du. Lehen luzean, estropada erdia egin gabe eta 10 segundu Tolosaldeak Ibaikari. Atzetik Galizia. Hemen barra honetan gertatzen da, Mikel.
olatu jatorra etorri, eta ezin olatua poparean hartu. Uste zuelako inguruak, hain da inguru nahasi hau, batetik Oria ibaia, itxasoratzean, olatua, barra, sakonera diferentzia. Orioko arrantzaleek horretaz hitz egiten hasi eta bukatzeko 2 ordu beharko lituzkete egon. Bueno, hemen nik neuk ikusi dut, beruna bota arrantzalako eta korronteak horrelako. Berriro esango dut, itotakoak tamalez, asko diren. Síguelo. Vamos, tira más arriba. Amaika segundu. Y entramos en zona complicada. En 2, sujétame bien, Vamos a irnos aquí. 1 y 2, a morderlas. Salta y apoya atrás, Paula. Paula, mírame. Natalia Zubio bai. Aguanta. Gaur berriz ere itxasoaren zaitasuna ikusi eta berari eman dio konfiantza Iñaki Mendizabal, Ibaikakoen prestatzaileak. Hemen Tolosaldea, erraz aurretik, balizara hurbiltzen. Eta aurten erakutsi dute, bandera irabazteko ahalmena badutela. Tolosaldeak, bai noski. Begira zer daukela, Miguel, begira. Etzan da nola presari gabe. Gutxiako gortuta da, namate? Kalearekin ere, norbaitek arrantza egiteko modua baldin modu gaur, bigarren dutzean, Tolosaldea da, txanda honetan. Hirugarrenak ere bai, hirugarrena ere bai. Ea ba. Lan erditan, Pixka zabal, baina arazorik gabe. 5 eta 58, Tolosaldeak, errenta izugarria, Beni baika. dator, errenteriako taldea. Horein eskapurik ez, barrurantzere ibaikak. 15 segundu. Gehiago, 6-0 Akabo. Gaur, aipagarria da, Kabo eta Tiranen artean, tarte txikia dagoela, Bai. Kabo kaldaketak ere dezente egin ditu. Azkenean treneroan 5 arraunari aldatzen direnean, nahiz eta prestatuak egon treneroak hori. Kabori 6 eta 13, Tirani 6 eta 19. Diote. Ahora. Tarte 20 segundora joan da, Ziabogan 15, bigarren luze hasi besterik ez da egin, eta koska 20 segundora doa, Tolosaldea, nolabait orain akarkako lanean atzo bezala, ari da, baina itxasoan. Eremua libre, orain iruditzen zait pixkanaka izaro lestaio, estriborrera torreko dela. Bai, 1000 metro pasatxo ditu oraindik eta olatua aprobetxatuz, poliki, eta gehiago zukutzeko dauden olatu horiek, hori izan berko litzateke ez da norabide hori. Minutu erdia, jadanik Tolosaldeak 3. tokian den Kabo dakoz. Atzo Tolosaldea eta Ibaikaren artean, Mikel, 12 eunen. Bai. 12 eunen. Gaur 21 segundu. 20 segundu gora, minutu erdiaren bueltakoara izan daiteke bukaera hortan diferentzia. Ikusiko dugu progresio honetan, baina... Ez dut esan nahi 22 segundu horiek, ez da gutxiagorik ere kaleagatik direnik, Ez. Baina, berrik egin Bai, estropadaren moaren biertzetatik doaz, ezta? Eta aukeran edonor hartuko luke gaur laugarren kalea lehenengoa baztertuz. Zaro Lestaio, aholkoak ematen hor. Oskarren kalera joan da, Mikel. Ulergarria da, Joan, gero, olatuekin, azken metroietan, zeren azten bazara, bizkor, lehenengo kalearen bila eta bar, gero... Horein metro gehiago ere bai, Metro gehiago ere bai. Diferentzia igotzen ari da, ala eta guztiz ere, Ibaikak Ziabogan 15 segunduko atzerapena zuen, orain, 24ko galera darama. Orain, benetako, kuriositatea daukat ikusteko, era bat ematen dion txopa ipurdia, treneroaren ipurdia, olatuari eta lehenbizikora. Iruditzen zait, gehitxo izango litzakela. Bai. Hasi da aldatzen, bai. Garbi da. Kárgate. Y espérale. Berak, ongi ikusten du eta franka jarri du lehenengo balizari begira une honetan.
Bueno, olatua, datorrenean, aprobetxatu ingo du, saiatuko da, baina garbi, maniobra garbia da. Oso radikala, ostera eta patera hori. Baina esango dut, ez da olatu luzea hau, Lau bospaladan bultzatzen du, abiadura puntu handia eman, baina azpiti pasatzen dena. Baina diferentzia igo du. Izango da, olatua duenean, asko zututuko du. Eta diferentzia igoko da. Baina, luzeak ez dira. 26 segundo, Kabo eta Tiranen artean diferentzia gora, 9 segundoko tartea dago Boiroko gorrien alde. Eta hirugarren kaletik ari den Kabok ere nolabaiteko saiakera hori egina du. Eta bestetik iruditzen zaite Ibai Kabera, bigarren kalera edo joan dela, zerbait aprobetxatzeko. Hainbeste urtean ez alako maniobra, Mikel, muturrek hori ikusi duan. 5garrenetik 0 kalera. 5garrenetik 0 garren. Oain zuzentzen ari da, pixka bat ababorrera. Une batez gehitxo bezala ematen zuen, Baina, bigarren kalean, une honetan. Bera doa, uretan, bera badaki nondi bukatuko duen. Bai. Bukatuko du. Buiak usten dion. Bai, buiak markatzen du hor estropa deremuaren amaiera, eta oraino joango. Orain. 25 segundo. Hau baino ekarri handiagoak ikusi ditugu. Bai. Bueno, Tato bat, lehen luzean, 15 segundo atera dizkio Tolosaldeak Ibaikari, eta orain momentuz, eta azken metrotan da, 12 segundo. Lehenengo luzean gehiago. Orain txeolatua, Tolosaldeak 3 laupaladak, gehiago ez. Dana datoz orain, lau ontziak. Egira bestolatua. Bai. Baina olatuaren alde ere aurrea zikin trenerua. Oantxe du olatu polita, hori da. Abiadura puntu handia. Lau palada eta atzera. 29 segundora joan da diferentzia. Hor da Tolosaldea. Orantxe, helmuako balizan. Bai Tolosaldea. 11 eta 27. Ibaika merito handiko lana egiten ari da, hala iruditzen zait, eta kudeak eta alik eta egokiena ere egin du, bere lehen kale horretatik lan egin behar zuela jakin eta gero. Iran, kurioso, Mikel, gaur. Bai. Erlojupekoan baino beto, dudari gabe. Beira. Aurrea airean sartu da. Ibaikarentzat 11 eta 57. Minutu erdi bat, eunenekoa baztertuz. Hirugarren tokian Cabo da Cruz. Bai, Cabo. 57 segundora. Eta orain, olatuarekin Tiran. Bai, 55ko galera. Tolosaldea garaile lehen txandan, 11 minutu eta 27 segundo. Ibaika minutu erdira, 57 Cabo, Tiran 55 iragarkiak eta berehala Orezko txandan, Hondarribia, Orio, Arraun Lagunak eta Donostiarra. Egunon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. 11. Orio kanpina bandera dugu jokoan, emakumeen lehiari dagokionez, lehen txanda jokatu da, eta hauxe zailkapena. Tolosaldea nagusi 11 minutu eta 26 segundo, Ibaika bigarren 30 segundora, hirugarren Cabo, laugarren Tiran, eta garailen patroiarekin, Izaro Lestaiorekin dugu, oker espanago, Eritz Hernandez lankidea. Bai, alaxe da, garaien patroiarekin gaur, Izaro, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, komentatu diazu kamaraz kanpo gaur estropada egiteko ez dagola. Torri ganean ez dute genuen, nahiko itxaso baria ez, baina olatu oso garbia dela bezala, baina estropada zita esate genuen ez da barra unien iteko.
Hor, bigarren luzean, komenta iguzu, ziaboga eman, 5. kalera pasazirate, gero bat lehenengo kalero untza egin duzue, zergaitik ze bilatu duzu horrekin? Bueno, beroketan jungea ziabogara arte eta ikusi hau ziago manda zeituan olatuak oso gaitz eta bialtzezula, lehenengo kalea zuzenean. Orduan esan dugu, bueno, aguanta ingo deuz, aziratik lehenengo kalea junda, gero ezin zen olatuak hartu. Orduan pixkat aguantau dio 5. kalea, gero margen gehiago ukitzeko. Datorren astean atxeden eguna, zer nolako garrantzi izango litzateke berriro orezko txando horretara bueltatzea? Bueno, guko objektibo klaruak hau ez, azkenean zan aurrena libratzia eta gero tanda de honor hortan eotia. Gaur horta atea geha, tanda de honor hortan bentzat eoteko, gero deskantzua eta deskantzuan aktibak mantentzen saiatuko geha, eta mendikan bihazte eta berberriz. Bueno, momentu zorionak eta ea azkenean orezko txando horretan bueltatzea zeate. Bale, eskerrik asko. Bueno, urrengo asteburuan emakumentzat, bai, atxedena da, getxon itzuliko dira Uztailaren 29an, baina ligari dagokionez eta euskaldunentzat. Galiziarrentzat ez, Galiziarrek ez zituzten ekainean jokatu, bertako txapelketak, eta hori, bai gizonezkoentzat eta emakumezkoentzat, Santillo egunean izango da Uztailak, 25 eta Aresen. Beraz, bai, orain emakumekin ari garen ez, bai Tiranek eta bai Cabo da Cruzek hori gogo biziz prestatu beharko dut. Bueno, goazen orain orezko txandako ontziak aurkestera, az gaitezen Hondarribiarekin. Bi aldaketa egin ditu gaur Cortés prestatzaileek Estriborrean 5. tostan, gaur Ane Aspiroz, atzo Marta Ruiz aritu zen, lekuan, lantokian eta babor espaldan Maider Peñalba sartu du, Jasone Michelena ere mandu, gaur Brankara eta Maider Perez, atzoko aurrekalaria, gaur Lehorrerako. Hor dira, Hondarribiarrak eta bigarren kaletik arituko da, etxeko trainerua hori jo, ebentxe duzue, Antilla hondartzaren ertza, eta, bueno, bendik ikusita, itxasoaren egoera. Eta Patxi Frantesek aldaketa eta mugimendu asko gaurkoari begira. Asko, 6 aldaketa, datua da, Miguel, atzo, estropak jokatu zen eskifaitik, 5 arraunlarik bakarrik errepikatzen dutela. Lau aldaketa baborrean, baborrean, lau aldatu dira. Aranbarri, Barba, Maialen Aizpuruta oian eira hola, eta Estriborrean, Magi Alkain eta Leirekara sartu dira. Lankideok, bai. Arazoak daude hemen hasieran, Donostiarrako Nerea Perezi badirudi pixua aztu zaiola, Rufo Urtizbera joan da maldizioga barruruntz, baina momentuz gediri gaude, eta badirudi pixua aztu zaiola Donostiarrakeko patroiari. Bueno, argitu ezagun zer den pixu kontu hori. Bai. Mikel, alegia traineruek bonotanek berdin joateko teknologia eta eramaten da guztiek zera bera eramateko, pixu bera eramateko, traineru batzuk zamatu, lastratu egin behar izaten dira, eta pesa txiki bat izaten da, eta hori aztu. Hobe, lanean jardun den beste batek ustea, balekoa baldin bada, orain, sorionez gaur hemengo kai berritik irten dira, ez arraun elkarteko egoitzatik, ez da? Eta azkarrago izango da hori, baina beti bada, uste gabeko ere bat, ibor. Arrituta nago, eta posik, zenbat jende ikusten ari naizen gaur, Orioko kanpoko herri gurtzi honetan. Erritik urruti xamar. Erritik urruti, eta hainbat urtetan, ez da joera izan, hona etortzeko, gero herrian bertan hor, pantalean bat jartzen da. Bueno, agurtuko ditugu, batzaldean diren sale guzti horiek ez da, baina ona etorri da jendea, bai. Galiziarrak ere, bai? Bai, horrezkoak eta Donostiarrak, Tolosaldekoak, Getariarrak, horra. Barribitarrak. Bai, jendea. Eta lankideok ez dakit honek egoera honek zerbait, zigorren bat edo ekarri dezakeen Donostiar arrauntaldearentzat, baina, komentatu... Hiru ontzi jokatuko dute? Barka. Bigarren ari direla... Ematen du ez direla zain egongo, eta kanpoan geratuko dira orduan. Bueltan datoz, bai. Ez duela lehiatuko. Claro, ez die emango denbora zama jartzeko, bestela dena atzeratuko litzatekelako. Bueno, honek ligari begira. Izugarrizko kaltea. Ligan bigarrena ziren Donostiarrak eta orain gainera, lauko liga batean baduzu galera, baina 8 arraunek arte izan da, handiagoa da oraindik arazo. Rufo Urtiz bere asistu bizian joana dela, baina irtetzera. Badoaz, erne.
Hasi da jaun Andreok bigarren txanda, kanpoan Donostiarra eta 3 arraun elkartelanean. Hau marka izango da gero. Ba honek Orioren branka hortxe aurretik. Donostiarrari liga irabazteko aukerak. Bai. Esango dut. Akabo, Mikel. Bai. Falta da eta matematiko ez. Matematikoki ez. Mutilekin esaten ari garen bezala. Jadanik 10-12 puntuko galera dutenek ez dute aurkari bat. Hemen berdin. Hemen liga irabazteko leian, esan daiteke, Tolosaldeak atzoko eguna 6 puntuko galerarekin amaitu zuen guztira ez, baina Arraun Lagunakeko 29, gaur Arraun Lagunakek zenba bilduko ditu ba. 8 espadira, 6 gutxinen ez bai, eta beste horren beste esango dugu hori buruz ez, eta orduan galera oso larria da. Eta neurri batean gaurko estropadare baldintzatzen du, 4. kalean libre uzten duelako. Bai. Begira, Hondarribia era bat, nire ustez, erabaki ona, Estriborrera. Zikina alden neurrian, zikinari ospa izkin egitea. Momentuz Orio buruan, tarte bat, segundu batek, bakar batekoa oso txiki Arraun Lagunakekin, eta Hondarribia postera. Abajo, uno por regate. ¡Ay! Arraun Lagunak ikeragarri gustatu ditzen. Bai. Arraun Lagunakek erlojupeko lan dotore egin zuen, eta azken urteetan nagusi izan da gainera hor Bilbon, gauza horiek ez dira kasualitatez gertatzen. Baina, atzokoa gauza bada eta gaurko estropada guztiz ezberdina da, eta uste dut, errespeto guztiarekin, kirolari guztiei, baina pentsatzen dut Patxi Francesek asteburu honetan gaurko eguna indartu duela, bere eskifaia okoena edo egokiena gaur jarri du, eta horrari da momentu zontziotzeko diferentziarekin. Tarte ona, trenetua osoa Oriok Arraun Lagunaki. Eta Arraun Lagunakek aurten, lehenbiziko luze, paregabeak egin izan dira. Bai, oainik asko jota da, 800 metro, balizara iristeko, itxasoa nola dagoen ikusita asko da hori. Eta Hondarribia lehen ibaika bezalaxe, lehenbiziko kale hau gaur Egira konparaketan, aurreko txandan aritutako Tolosaldea, Arraun Lagunaken ia denboratan, datu hor dago. Eta Aizeak bera ez du egin. Kontuan hartzekoa da. Aize txantxoak egiago esango dut. Nahiko berdintxu baina, bai, itekena. Oain une honetan 10-11 kilometro orduko. Orio ateratako errenta 3 segundura ere igo da, ematen du lehen metroietan iziago eta hobeto ibili dela Orio, orain tarte hori ere bi hauen artean egonkortu da, eta Hondarribia 10-11 segunduko galerarekin da. Eta erne, Tolosaldea, Arraun Lagunaken ia denboratan, segundutxo bat gehiago. Arraun errekuperatzen ari da, Hor korronte gehiago ere bada, kanpoko alde horretan ikusi dugu, Zarautz aldera, Getari aldera bezala. Korronte orokorra esan nahi duzu, bai? Korronte nagusia. Eta bi, bota estribor. Ai, Marina Garra. Estriborreik, dago. Atzea. Ikusi beharko da gero Oriok ze jokabidea hartzen duen, bigarren luzean, ziaboga ostean, Nik genitzake lehenbizikotik lehenbizikora etorriko. Nik eutxiko nioke bigarren kaleari, ziabogatik alden neurrian estu aterata, nahi badakero baborrari pixkateldu. Eta agian Arraun Lagunakek pixkata baborrera egiten badu, aprobetxatu hori ere bai. Hori da. Etortzeko Orio kaleari dagokionez 31 eskutik izango du, 3. kaleak gehiago gustatzen zait bigarrena baino, baina markatzeko aukera gehiago du, bigarrengoak, hirugarrengoak baino. Ea ba. Alegia, gero, barrurantz, olatuak Arraun Orioren kalera bidaliko du. Bai. Momentuz, 2 segundu. Hondarribia 12. Tolosaldea, lehen txandako garailea, Arraun Lagunaken denborak eginda da, Eta banderako borroka. Largo. Ai. Cabeza. Arriba. Hemen dira liderra. Etxabek prestatutako emako. Axenda. Axenda, arriba. Laura Jaramillo.
Bizkaitarra bera, espalditik erraunen, eta Xubane Uribarrena, bi bandetatik aritzen den arraunlaria. 35 palat erdin, arraunlagunak, palardi bat gutxiago Orio. Argiziago, Maniobrak ere izugarrizko garrantzi izango du. Eta ez da maniobra erreza gainera. Hondarribia atzetik 14 segundoko galera. Hondarribiak laugarren postu izango luke orain, Ibaika 5garrena 4 segundu gehiago erabiltzen. Opela ontzi horrek erakusten dugu, aizean ondik ari den sartzen. Ea. Hori aurretik, garbi, ontzi bat, aurretik. Oso trabestuta. Oriok orain... Tolosaldeak, 5 eta 58, 4 gutxiago Orio. 5 eta 54. Ateratzen. Berdintxu, bi gehiago hartu dizkiote arraunlagunaki. 5 eta 56, beraz Tolosak baino bi gutxiago. Eta Hondarribiak 14 segundoko tartea, eta sailkapenean Hondarribia 4garrena litzateke. Zango nuke beste estropada bat azten dela orain barrurantz, Hori da. Orain beste, Nabeta Agirrek, Patxi Frantzesek, estrategia, ze estrategia ibiltzen duten. Nik kaleare utziko nioke, eta arraunlagunak markatu, utzi ez arrauni, olatu aprobetxatzen. Momentuz tartea bada, ontzien artean, usten dute tarte nabarmena, 4 segundo, 5 ere bai orain Orio. Erne Tolosaldea orain bigarrena litzateke, lehen txandako irabazlea izan da, Orio 3 segundu Tolosaldeari, lehen txandako irabazleari, eta 5 arraunlagunaki. 36 paladan Orio. Hondarribia 17, hor duzu edatua. Horentxe olatua. Itraineru, garbi, Oriok arraunlagunaki. Ara, begira, Mikel, hau ikusi nahi nuen. Oriok, zer erabaki du, hainbeste markatu ez eta berak aprobetxat. Nola baitere alde neurrian ahaztu, aurkaria. Eta bigarren kalean daia da, nik arraunlagunak. Tolosaldeak nik uste dut, hor, nola baite oraindikan, 5garren kaletik ari zela. Ikusiko dugu gero, ze diferentzia dagoen, Orain izango zelkapenean, Orio aurrena, Tolosaldea bigarrena izango litzateke, eta arraun 7 segundu. Begira beste bat. Bere txandan, tarte ederrari da lortzen Orio arraunlagunaken aurretik. Bai. Lehen txandako Tolosaldeari 4, arraunlagunaki bikoitza. 8 bederatzi. Ondo Orio. Begira zenen luze arraunean, presari gabe. Hemen ade. Begira, patroiaren lana. Nola gogortu duen. Palada, Txopan, begira non azaltzen den urrengo kaletik arraunlagunak. Orain, uberara alaxe igual, sartuko zaio, 6 segundo Tolosaldeari. Nik uste orain arraunlagunaken helburu izango dela Tolosaldearen denbora hobetzea. Hau da, puntu bakarra galtzea ligari begira Oriorekin. Hondarribia 21eko atzerapenarekin dator, hala eta guztiz ere, Hondarribia gaur 4garrena izango da, Ibaika motelago ibili delako, Badira 9 segundo Hondarribiaren alde, Ibaikarekin konparaketa eginda. 3 traineru Tolosaldeari eta arraunlagunaki. Beraz, bigarren posturako dago lehia. Eta Orio badator. Tarte handia, Mikel, Liga osoko handiena. Handiena. Baldintzak ere, itxasoaren baldintzak horretarako daude gaur, bai. Bueno, Oriok erabaki du nola baitere aurkaria aztu, eta berak aprobetxatzea, edo saiatzea bentzat, bere kalearen onura hori. Nik olatuei begira, seriak eta dira, baina iruditzen zait aurreko txandan, bueltako luzean, igual seriek jartxuagoa, forteagoak, olatu pixka bat handixagoak izan direla. Hemen orentxe torre zen, izango duzuko goan pasaren urtean, Ares eta Kaboren artean gertatuta. Noski. Ondarroa kalea rekuperatzen aborgaia. Gaur ere, horretarako moko giroa dago. Bai, Oriok 10 segundo arraunlagunaki, Tolosaldea 12, Lehenengo aldiz, orain arraunlagunak bigarren tokian kokatuta. Bueno, oso puntu garrantzitsua da ligari begira hori, Bai.
irabazteko modurik ez duzunean, izan zaitez bigarren. Hori garbi dago. Equipo, viene ahora. Lehen Zabalaren adierazpenak ere Eritza Ramezek egindako galderari erantzun denean, hortik joan dira, bide horretatik, Aizu, jendea pentsatzen du estropa anak irabazi behar ditugula, hori ezinezkoa da. Begira, orain berriro, Tolosaldea eta Arraun parean, bigarren posturako dago lehia hori. Zero kalera era bat astu dilo, maniobra egin du. Bai. Orain begira, Mikel Ekarri handia eta olatua, nabarme, eta Arraunek utzitako. Pixka bat, eraman du Arraun lagunak. Arraun lagunakek segundu pare bat errekuperatu dizkio lehen txandako garaileari, Tolosaldeari. Olatu horrekin. Bai. Bueno, bandera Oriorentzat da. Orio garbi dator hiru traineruko errentarekin. Orio kanpina bandera Oriotarrentzat eta Palmaresean San Juanekin batera jarriko dira 4 garaipenekin. Orion estropadak emakumenak, orain dela 23 urte egin ziren, 23. edizioa da, baina Orio kanpina banderaren 11. Hoiekin egin ditugu Palmareseko zenbakiak. Orio garbi aurretik, bigarren posturako burruka handia dago. Hor da Orio, azken txampan. Nadeta Agirre eskatu. Arraunek olatua, Bai! Baina, joan da olatu hori. Joan da olatu hori. 26 zituen Tolosaldea. Hor dator. 3, 4, 5, bideo finixa, Mikel. Bai. 11, 26 eta 80 Tolosaldeak. Arraun aurretik jarri dute. 11, 25 eta 80 segundo bat borobila. Distantzia handia da bideo finixan hori aldatzeko. Erne orain Hondarribia. Bai Hondarribiak amaitu du baita ere, 11 eta 42 gaurko 4. Kontuan hartu estropadatik kanpo geratu dela Donostiarra, teknologiaren eraginez hor jartzen diren pisu horiek astu eta estropada astear zegoenean konturatu direlako beranduegi hon. Beranduegi. Barrutik ordainduko duten hankasartze. Epaileek eta araudia bete dute, zorrotz. Garden bezala, nire ustez, bestela den atzeratuko zelako, eta... Punturik gabe, orain Orio sailkapen nagusian bigarren kokatu da, Arraun lagunak lidertzan, gaur bigarren tokian amaituta, 7 puntu bilduta, Arraun lagunak 36, eta zehaztu dute diferentzia, eta segundu bat, eta pasatxo, ez da, 26 eunen. Gehiago. Beraz, Arraun lagunakek esan dezakegu, bueno, kaltea izan zitekeen txikiena izan duela gaurko honetan. Hori da. Puntu garrantzitsu bat salbatu dute. Ordu ni pentsatzen un igual abisat, salida izan da como pizkatzaena. Epailarekin, ez? Berriketan edo entenatzailearekin agian. Bueno, epailarekin, iruditu zait. 11 eta 16, Oriok Arraun lagunakek 11 eta 25, 3. Tolosaldea 11 eta 26, 4. Hondarribia 11 minutu eta 41 segundo, gero Ibaika, Kabo eta Tiran, Nadeta Agirre bere taldekide guztiak agurtu, zoriondu ditu, eta hemen duzue gaurko lehiari dagokion sailkapena. Oriorentzat etxean garaipena eta atzo Arraunek lortu zuen, aurtengo ligako bigarrena, gaur bigarrengo lortu du baita ere Oriok. Eta hortik aurrerakoa, albistea Donostiarrarentzat. Gaurko puntu galera, punturi bildu gabe, sailkapenean 4. tokira joango delako sailkapen nagusian. Hor duzue, Arraun lagunakek 36 puntu eta 2 garaipen. Tolosaldeak 33 eta Orioko 33 eta 2 garaipen. Tolosaldeak 29, momentuz garaipenik gabe. Donostiarrak 26, gaur ez du puntu bat bera ere bildu, eta garaipen bat. Gero Hondarribia 5, jarraian Ibaika, Cabo da Cruz eta Tiran. Beno, garaipen argia Orio. Hasi eta bukak gehiago izan da, eta 4. estropadan, iruditzen zait, momentuz inorkalako nagusitasunik etzuela erakutsi, eta gaur Oriok zer egin du, erakutsi du. Bueno, Eritz Hernandez bankidearen ganagoaz, aurrera protagonistekin. Bai, gurekin duguna eta Agirre, Oriotaren patroia, poza, etxean irabazita nola ez, gaurko estropada bai da patroientzako estropada. Bai, gaur egia zen,
oso zikina zehonen. Askotan entrenamendutan dare hemen ibiltze gea eta beti nahikoa komeri izate ditugu eta ize pixkat gaur bezala ez tola ize asko baino pixkat zartzeanen oso mogitua dago eta oso zakarra jartzea rauneako. Kaleekiko zuei bigarrena tokatu zaizue gaur, gero guztiok egiten duzue 1-0 kale horretara, pentsatzen dut zuek ere olatu aprobetxatu nahian, ezta? Bai, hoi da, garbi genekan bata ez genuen nahi, azkenen margen txikila dakalako hemen 0 kalea etortzeko, eta bilakin konforme eginan, egila da gero buelta matezunen de apenas ez diga ikusten barruko balizak, eta aldana hone aldea torri gea, gero egila 0 kalea haure ez tala oso garbila olatu hartzeko, eta hor demorazko torre gea, baina margena genuen da guzta. Nerea Perezi pixua aztu zaio, sekule ez da ona, patroikide batek horrelako utxe egitea ez, baina, zuen interesei begira behintzat, badirudi Donostiarrak atzera pauso handi eman duela gaurkoan. Bai, egia da, ez dakit, hortan, gu bastante zea ibiltzea beti gauzak goatu nahian, deskuido bat gertatu zaie, baina hola da gauza eta pena, baina urrengon indar gehiokin etorreko ja, así que guk ondo entrenatu berko dugu behaien martxa jarraitzeko. Momentu disfrutatu, astindu etxeko bandera hori eta zorionak guztioi. Asko. Nade eta Agirrerentzat, albiste ona baita ere, gaur patroien sailkapenari begira berak 8 puntu bildu dituela, eta orain goian jartzen da 28 punturekin, Miren Garmendiak ere 28, baina Nadetek jasoko du elastiko hori. Hemen duzue sailkapena, Garmendiak 7 puntu, Kaboko Estela Kalo 6. Eta Irene del Río, denboraldiko puntu sortarik handiena lortuta, Tirango patroia, itxasoan, moldatu da duintasunez. Sailkapen nagusia, Euskal Irrati Telebistak eskainitako sariari begira hor da, Nadeta Agirreko 28, Garmendiak ere 28, Nerea Perezek 25, eta Nerea Perezek esango du gaur punturi bildu gabe eta 25. Gaur zan nere una, hor ere pausua emateko, baina bendik animoak, Donostiarra. Hori da, gertatu egiten dira eta kito. Ez dago horre... Babilenari gertatzen emetzen zira. Hori da. Elastikoa Arraun Lagunak hartua du. Eta... produzio zuzendaria den Mirian Anituak Euskal Irrati Telebistan eta EITB Median berak eman dio hor bere elastikoa eta oraintxe ari dira hurbiltzen poliki hori jotarrak. Gaur eskifaia, Mikel, esan dezagun, Estriborrean, Ane Arruti, Andre Ubina, Marina Kotxi, Txaso Azkonobita, Maia Alkain da Leire Garate. Aurrekalari beti bezala Bikipiniro, eta Baborrean lau aldaketa egin ditu, June Aranbarrian ketik, Maztatostan Nedituranga, eta ondoren, Eider Barba, Amaia Arregi, Maial Neizpuru, eta Oia Neira. Joan zen urteko ontzi titularretik... Antza handia du. Honek izugarrizko antza du, dudari. Ubina, barruan. Toki aldaketa baita ere. Azkonobita Laborren ere amana. Faborzia! Ea ba. Oriotarre jasoko dute, bandera, etxean irabazteak emango dio baita ere. Bultzada handia taldeari. Orantxi bat, noski. Gaur harrera 8 izango da, hemen Orion, Hondarribian ere bai. Atzoko bandera, gizonezko bandera ospatzeko. Gogo biziz ospatuko dute gainera, demoraldia oso ongi hasi dutelako, eta orain arte behintzat, gaurkoa falta zaigu jakina lidertzan kokatu direlako. Ikeragarrizko posa bat, alako herri ospakizun hori, arraunari ekartzea eta... Bai, maniobrarako, dago txarra, oso txarra. Presidentea erne ibili da hor, gira batean. Orantxe, Nadeta Agirrerentzat saria, hor ikusten dugu, Anitua Anderea, Mirean Anitua, EITB Mediako produzio zuzendaria, eta begira, Nadeta Agirreren posa. Eta gutxi aurako,
Bai, gaur gainera sorta guztia bere hartuko du, sariak eta Mikel, elastikoak. beste sari bat konfidantzarena, orain datu zen bi astetarako, urrengo astean estropadarik ez. Honek, lehenaz gaina, emango di. Arrauni ere bai, nolabait ligaren urrengo epeari, arraunen arrantza ona da, dudarik gabe. Atzo aurrena eta gaur bigarren, non sinatu behar da, Ibon? Eta zelkapenean bigarrenare... Errenta duzunean, hori da. Atzo gara honetan 2 puntuko aldea zuen, gaur 3, bigarrenarekin. Eta, bueno, batzuentzat zoritxarreko kontua denean, kasu honetan Donostiarrarentzat gaur gertatutakoa, aurkari zuzenentzat, aizu, nolabait errenta sendotzeko ate bada, ez? Hor da, Anuska Esnal, Orioko alkateak emandako banderarekin pozik, etxeko traineruko patroia, Nadet Agirre. Beraz, ligan nagusi arraun lagunak, zelkapenean 26 puntu ditu eta Orioko 33, arraun lagunak CaixaBanken elastikoarekin, eta Orio, kasu honetan bere patroia, Nadet Agirre, Euskal Irrati Telebistak eskainitako sarian, oso ondo kokatuta, momentu honetan, Garmendiarekin batera, Hondarribiaren patroiarekin batera, 28 punturekin. Asteburu honetan gainera, Bisigoaren festa eskatzen. Ari da hori? Bueno, badute, argudio eder bat gehiago. Bai, bat gehiago festarak. Hori da. Ea, arraunak goian dituztela, itxiko dugu gure emanaldiaren lehenengo zatia. Gora arraunak, zorionak hori, Garaine gaur etxean, zaleen aurrean, eta zorionak baita ere, arraun lagunaki ligako liderra delako, orain artean, 5 proba puntuagarri jokatu eta gero. Iragarkientzat tartetxo bat, Jaun Andreok, eta berehala gaituzue, Euskolabel ligari dagokion estropadarekin.